eta zortzigarren eguneko partida. Venga, búscale. Así da ya da. José, venga, la ve. Johan, amárrate. Erreboteko zunotik eskuinez, eutxi belrio. Unpagora nongi Zumaierra. Imanol, seiterditik eskuinez. Ezin pasa. Bien. Julenak berak ere, ederki sartu dutio eta hori ezker horna. Bai, eta Julen hasiera hasieratik eskumia jokatzen, eh? Naitxe peloti ajotxua egon. Berak aixera beran alderdi konfixantzi dukena, inder geixen itxen da bena, eta min geixen itxen da bena, eta hasieratik. Horrek daukona da, partide luze badoie, eskumia jokatzen asko be agresiboa hau da, kantzau begeixe itxen da, rebesa defensako posturie geixa da. Orduan, partido zue eskumia jokatzen, ba, aguante ondixe biko dau, maia honien nahi badau ibili. Errebesez, gorputzaren inertziak eta askoz gehiago baliatzen dira, eta palankaren gine eta gutxiago behartuta egiten da lan. Hori da, hori da, eskumia asko be agresio da motzau, rebesa luzetu itxezu, gorputze geixa erabiltzeozu, eta ba, gainera Gernike berez, da fronto klase bat, errebesista batek ba, nabarmendu itxen da gala, Vamos ahí, campeón, venga. Bat eta Usurdin. Una más, venga, hay que creer. Johan Sorozabal. Vamos. Amarrean pumpa. Venga, ven conmigo. Ongi gurutzatua. Hablando. López. Aire, aire. No, no, tuya. Bien, José. Ernest Egoen, Julen. Aire, aire, aire. Errabezo. Bai, eta hori gata dabe peloti hotel hau emoten dau. Zio, aire! Korta! Moztu, ez du ezker norman sartu, baina alere bigarrenean sartu du Diego. Hemen, neuri ere ala iruditu zai, dau, aurreko pilota baino, bueno, pilotak otz daude denak ere orain, baina aurrekoa baino faltxeagoa ote den, motelagoa ote den, iruditu zait. Eta hau, mozteko atzelariak agindu dio, ez du ezkerra urman sartu, baina hain motel dago oso moz geratu da. Boteri besta. Bi eta huts. Moz motzean laburregi. Bat eta bi. Vamos ahora, venga, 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 eh. Vamos a dar ritmo ahora, eh. Moten da bena da horre bai urdinen pelotiek eskapada geitxua dauela moten da arraruek geixo haitzen da bela eta hori bai adibidez eskumetixe bat dentzako hori bai bada beran abantaiaz eskumia zoniope geixo haitzitxu horrek gauza arraruak eta ba beti bestiek faio haitxe erretzago da. Errepikapen horretan argi ikusi dugu laur garren kuadro. Venga, atento, eh! Arrastora elzeko ia metro erdi falta izan duela. Unpagoran aurrera egiteko pilota izan zuen. Bai, bai, atzera pentsatu zuten ikak boti aurrera ben bidala, baina argi onda, bos, iru pare bat, iru pausa aurrera inozkero, ba, aideko pelotiak bidala. Horre ez dau azartau atzera jute. Vamos! Venga, eras muy bien ahí, vamos. Va, venga, va. Quitarla al delante, eh. Ahí. Va, Joan. Luz egia ateratakoa. Lehen biziko pasa. Bien. Horatu, gehienez. Bost, sake luz egi. Atera ditzaketela, seigarnean. Vamos! Ega! Kantoa zuzenean aurkarientzat. Bigarren sakea du Diego Beaskoetxeak. Aire! Libre! Era Marimanolek, Johanen aukera, saietxetik atzera. Ongi Manol eskumaz,
Del Rio, zortzi terditik. Errabes ez Manol. Esino, venga! Kumpagoran. Hey, boy! Neori, venga! López. Aide, aide! José. Hey! Aide, boy! Arreboteko zuloti. Eutxi Gasteiztarrak. Imanol. Aide, otra, aide! Nahi hotza pasau, baina ezin. Bai. Ohai! Saiatzen ari da, baina ez da erraza hortik. Imanol, beste leku batera bidaltzea. Bai, da hor, amarrien pareten bada Imanol, hain zen, oso gatsa da tantuek eitsi, beste atzelari xeatzeko paretien zartzen dau, bera oso eroso sentitzen da, badaki beste atzelari xe ezin botza pasau, badaki ba hortxe biliko dara peloti, hainka geldixen oso oso eroso jogatzen dau, eta lepue moten bada Julenei, ba gauzak gatxe biliko dabe Julenek eta Johanek. Eta orain garbiari zaio bizkarra erakusten Del Riori. Ongi, oso ongi gurutzatua. Julen Del Rio. Ederatzi terditik Imanol berriz ere. Eskumaz Julen. Mehatxari. Ongi Imanol. Pilota goran oso pilota. Zaila sartu du aukera Diego Gatzera. Ez du pasa. Puta. Los dos. Ahí Diego, si no. Fenómeno. Atento. Johan, la tuya. Del Río. Y yo te voy a Nagusi dirá corriendo. ¡Entra! ¡Tuya! Es tu pillotari cuquito. Johan, zaila sartu eta atzera. Ongi Imanol. Bueno, ba, orain lortu dute Imanol errebote ingurura bidaltzea. Bote handi egin arazi, baina ezin pasa. Johan bultzaka. Del Rio. Kumpagora, nongi zumaiar. Johan, aire! Dale, kalor! Johan erori egintzaio. Anto pilloteatua izan da, orain arteko pilloteatuena alde handiz gainera. Denera berrogeita hemezortzi pilotaka da daramatzate eta horietarik hogeita hiru izan dira azken tantonetan. Joak eta bi eta utxi irabazten hasi dira. Urdinak, baina orain lau tanto segidan egin dituzte. Leasko etxeak eta Lopezek tantonetan jokoaren ekimena beraiena izatea lortu dute urdinek, baina azkenean apurtarrak gutxe egin du. Bai, bai, montazue jodau, zestia puntati bariko oso eskutik oso hurbil jodau eta urten eitza. Petzetean beste leko batetiko ira pelotu edo eta ez da urtzea bat hartu. Aire! Azera jopanek. Gora! Pilota garbi segidan galdu ditu orain. Eke kitarle, Venga, ahora. Poste tabi. Sí, venga, va. Hau aukera goleko hartu dau. Da, errebes oso honeko pilota isa Johan oso postura luzie daukez. Eta xikatorre eskuturre sartuta. Bidan baino geixa luzetu biharren eskuturre sartuta. Eta horrek eraita fontiz egote segidon gorutziko da. Hemen atzeko partine errebotie beneiko bajotxu duke gernikek. Ere trampi edo gorratzen eta gora joako. Ay, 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 los dos, ¡Hálame, venga! ¡Aire! ¡Libre! El río en revesta de Indarsua. ¡Amairutik López! ¡Aire! ¡Venga! ¡José! ¡Aire, libre! ¡Venga, para izquierda! ¡Bien! ¡Bien, bien! ¡Bien! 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 ¡Zaya zuen! ¡Eta hori hain zai
jarri duen ari eman behar zaio meritua. 6-2 eta tanto egin behar daukate urdinek. Kosta la kosta. Venga, un tanto, sí, venga, va. Horrek, Imanolek eskumiaz da hartzen da behin hor Julenek apur bat Johanena gehitxua urratu bidau, bisek konpenetrago bisek batera ibili, eta hor apur bat urruntxu onda, da gero azkenin aire auki alban beratzen egon bazen, hori pelotia aire neukoan, leko nien. Eskumiaz hartzen da behin, ja aurrerako joeri hartu bidau Johanen atzera Julen. Ben, ben! Bien, los dos! ¡Bien! ¡Ongi, por favor, López! ¡Aire! ¡Voy, voy! ¡Búscala! ¡Búscala! Ahí está, del río eres. ¡Voy, voy, voy! ¡Diego! ¡Búscala! ¡Mucho! ¡Venga, no! ¡Voy, voy, voy! ¡Voy, voy, voy! ¡Venga! ¡Aire! ¡Los dos! ¡Ven atrás! ¡Mucho! ¡Venga! ¡Oren, metano, sozal y arrido! ¡Emane indio! Eta oso zai jarri dizkio lanak Imanol Lopezi, iru eta sei, beno, ba, lortu dute. Gorrien tantoia dari amaiera ematea. Eta orain beak beraiek egin behar tantoia da txokolio. Bai, ondo gainen dau, inderraz, ondo gurutatu ere, bixen bitxartera, Madaleko oso pelota zai auki dau, eta Julenen meritxuko tantu izan da. Eta orain arte ez dugu erremate bat bera ikusi. Ez, haixe ebai da bena Johanek, azira baten, la pelota gurexe, bai egia. Baina, ez dago beti, ez. Atzera Diegok. López. Aia hoi zino! Venga, dale, galo! Tranquilo, venga. Para la pelota, venga, va. Apa, bien. Voy. Venga, ven. Venga. Aire. Venga. Ah, bien, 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 bien. Entra. Y ya. Ongi sartu du moztu. Jo. Luze chamar moztu dago izan da eta ozta baina lehenbizikoan sartu du. Del Rio, que tagero la burgeratu zaio. Errebote hori. Aurrelari Gernikarrari, 4-6. Bai, luze samar moztu dau, Diego. Alban, apurbak itxua arrez gau eta apurbak itxua txapatik urratu, baina luzetu indau, ja Imanol behaurri nahon da, eta Julenek eskumiaz burutik gaine pasaute, horre gero Diego kezizan dau hori errebotiari. Bai, lehen esan dozune, errematik, onguen be, Diego, nahiko leka hondien aurrien hartu daue, zakerreztuen, eta atzera bota dau, ez da biz, errematetako esperantzik aurrelari. Juren, juren, aire! No! Hoi! Pas! Aire! Bila doa, Diego! Horain honetan bai! Aukera oso argia zuen, aurreko hormatik. Oso gertu zen, dena alde, erraztu barkatu. Zazpi eta lau aurretik, Beasko Etxea eta López kogoratu, gaur irabazi bakarrik ez, bi eta huts irabazi beharra daukatela, zergatik. Ba, gaur bi eta, bueno, gaur galduko balute, noski kalerako. Eta gaur irabaziko balute, baina bi eta bat soilik irabaziko balute, puntutan berdinduta geratuko lirateke, gaurko bi bikoteak, baina, beste partida bat, geratzen zaie, oraindik, Johani eta Del Riori, eta partida hartan, bat ere jokori gabe geratzearekin, egin beharko lukete amets, eta Goiko Etxeari eta Etxetori bultzaka aritu beharko lukete, eta berdinketa bat lortzeko, eta gero tanteoari begiratu behar, eta alegia oso lanzaiak, gaur bi eta huts irabazi beharra daukate, inoren menturan ibili beharrik, geratu beharrik ez izateko. Hori da, horre danak ekiditzeko honena, bi eta huts irabazi eta lotara tranquil. Ez daukate inori begira egon behar. Hori da, euren esku da eta hori indidabe. Johanek moztutako hau etzai diruitu ikaragarria izan denik, baina Diego Gespero baino gehiago irristekin du ezker horman, gorputzetik urruti xamar geratu zaio eta ez du sartzerik izan. 5-7, hemen duzue. Bai, nahiko
portada erretza mote ban hartzeko, baina bera pentsetan geixo zabalduko zala, eskerpa ekian, eta eskeni barru indago apur bat, eta ez da gure, ez da, du ondo. Hor duzue. Johanek, bi egindako biak moztutako piloten bidez. Sakea, luzegi. Eta zortzigarren tantoko etenean lehenko erreportajean ikusi duzuen Johanekin ikusi duzuen gizona elkarrizketatu ahal izango du Ane Muruamendiarazek Logan Sorozabal saskigilea eta puntista hoia bigarren sake hau ongi gurutzatua haide, haide ez daz, venga Del Rio Ongi, Diego. Julen. López. Atzera. Sin pasa. Ongi, mano. Atiatu intzei osaskian eta zuzenean lurrera zortzi eta bost Beasko etxea eta López aurretik aurrera ane Logan Sorozabalekin. Bai, Logan, ¿cómo estás viendo el partido? ¿Qué tal está jugando Johan? Pues es un principio un poquito complicado, se les ve un poquito nervioso y sobre todo se les ve bien, muy bien a Diego y a López que están muy bien colocados en la cancha y es difícil moverlos del momento, pero poco a poco creo que van a jugar un poquito mejor, se van a relajar y queda mucho partido. Logan, hemos visto en el vídeo que eres cestero, que haces cestas, que eres expuntista y también has sabido transmitir el amor por este deporte a tus tres hijos. Sí, pero ha sido naturalmente, porque claro, cuando me han visto jugar también, solía jugar partidos y venía a los partidos, trabajo en el frontón también y naturalmente han venido a probar la cesta y ha empezado a enseñar conmigo y hasta ahora. Logan, y ahora la cesta punta está en auge otra vez, ¿no? Aquí sí, en Estados Unidos se está muriendo poco auge, aunque están jugando un poquito en Dania, pero aquí se ven cosas que no se vinan antes, frontones casi llenos, en Donosti, por ejemplo, que nunca la había nadie de medio lleno o casi lleno, en Francia va muy bien la cosa también, Martina también, y se está jugando todo el año también ahora. Antes se jugaba solamente en el verano y es cosa muy, muy, muy interesante, sí. Va, milla, milla, esker, Logan, eskerrik asko, zure hitzengatik. Milla, esker, gracias. Venga, venga. Logan Sorozabal. Berak, bizi izan duena, hainbesteko pasioz bizi izan duena, naturalki transmititu die. Seme alabei, bi seme eta alaba ditu. Vamos, ahe? Venga, uno, eh? Puntistak, ahe, todas, y venga. Zestalariak, eta horietako bat. Johan Sorozabal hemen txeduzue da hori maitxasune adibidez untxeko goratzeot ganean, bisekin bai gozera eta bai Johan alkarre koinzidu gendun da honek anaixa bisek maite zan igul funtzinioi eta dano etxera ja deskantzeta bai gulga basoztabe funtzinioi deulako matinez amaitxuta gero deure bisek amaitxu funtzinioi eta kantxa bisek entzaixeta da igul beste ordu betean bisekin atzera eta aurrera desaten honek ez Maitxe da, hoxe maitxe girola, beste pasta bada hori. Hori horrek aletasuna adierazten du alde batetik, eta bestetik profesionaltasuna. Hori da, bai, bai. Da, ez dauke, buruen oso zentraute da, bai Johan da, bai Gorka, zestie, da eurek aldaben geixen eitxera hoxe hauke azpigazin, eta hortxe egingo dabe inder guztixekin. Zortzi eta bost, Beasko etxea eta López aitzinetik dira Gernikarraen sakea. Aukera polita oso arro utzi du eta erraz heldu da Diego. Aia estas! José, ima! Voy, tu! Aia, aia! Ah! Bien! Berak eskero baino laburra geratu da pilota hori. Eskero hormatik irten berri zen, pumpa goran. Etzen erraz erraza. Venga, 1-1. Ezin izan du saskiratu. Mucho machete, eh? Gasteizko atzelaria. Venga, vamos a quitarle.
Diego, pe hori ondo itxen da badaki, oso ondo domiten hori eskuturre. Eta eskuturre gogor-gogorri pinitxe botaten dago eta horrek ere itxetza pelota ekoin. Julen ikasabako naba, emote bana pelotia batzera heldu bizala eta jauzi edain hori eskapadi hori arraro, ba, movimendu arraru eine pelotia eta ba, Diego hori nahitxe botatako pelotia izan da. Bigarren pasa. Venga, Machet. Ah, venga. Vamos, eh. Vamos ahí. Venga, como antes. Goiko txapara joan zaio bete-betean del Riori. Este eta galdutakoetan dago aldea. Egentakoetan pare-parean doaz. Venga, Machet. Pina tanto egin dituzte. Bi behasko etxeak, bi Lopezek, bi Johanek, bi del Rion. Baina galdu, Lopezek galdutako bakarra, Johanek lau, del Riok hau bigarrena. Bai, bai. Oine, Julenen nahi ban bera egintzen ipini. Iban arrotu peloti eta iman aldatzeko paretera bizaldu, baina goiko txapi ez dago. Noto ze? Esan! Ei! Tranquilo, ai! Txau! Balazte, ongi! Oso ondo! Buskale, egin, si puedes! Aire libre! Etzi, etzi! Noto ze? Ostia! Eta, ze pilota galdu duen del Rio, nik usteia sartu eta zer egin pentsatzen ari zela. Bai, ja igerriako, ja posturie de kentzen jundaia, ja botateko horraz betzetan. Eta hori betiko esan dozitu, lehenko pelotie sartu, da gero bota. Lehenko burue pelotie sartzen da, behin sartu egun orduntxe, bota, bota biozune. Hemen ikusiko dugu begira. Ahora, ahora! Venga, una, eh? Ja, ba. Ja, zer egin pentsatzen ari zen, sartutza teman du, baina... Oinarrizko horrek utxe egin dio. Ongi guruzatua. Amaika terditik del Rio. Amaika terditik Lopez ere. Aire! Venga, ahora! Johan! Pasatu du, eman dio galanta, bai, eta tanto. Horai honetan sekulako eman dio. Bai, eman dole bera bezban, espero, inundik inabez. Horko hartu den moment, hartu den leku tipu. Barkatu itxidez. Horren berea buruz gain pasetien. Baina, baina, hartu mozat eta errez pasatu du. Eta orain honetan tantoa berak egin du, baina aurrekoagatik barkamena eskatzen ari zaitan orain Johani. Nenima, Zerroza. Segira, hemen buruz egin pasa, eta gero erreboteatzen aukerari gabe geratu da. Zumaierra. Eta peloti aldatza doiaz. Beste pelota bat. Nik uste dut, hori hain eskuen deuken atu dut, hori bizitxe da. Eri ba esta ruta, eh? Se va a romper, mira. Igual sacamos una de otra, no? Vamos 108? Venga, vamos. Eta sortixe, horrek usteot pilota bizixan bile doi zela. Baina, ezin nire gaur. Baina, ezin nire gaur. Baina, ezin nire gaur. Pero, 108. Nikako ir atrás ahora, llega, venga. Venga, vamos ahí, campeón, hay que creer. Venga, hay creyendo ahí. Vamos, 108, ahí al final. Venga, uno. Del otro Inver. Jokatuz eta... Bidean tantoak lortu, zarbaldimada. Dos, aire, aire! Venga, lasai! Aire, hor! Errebetez, eus, imanolek, errebotiko zulotu. Otra! Aire! Diego! Ai, ai, machete, bine! Tu! Bien ahí, muy bien, muy bien! Aire! Sale! Dentro! Errebotea barrura egindu dio, zabalera zikoan, ongi Diego. Eta gero gorputzera etorri zaio, ez du ginik.
Bai, uste dut, Diego, que laga izena del campo hori, la serie, baina... Venga, eh? Ahí, Zan dago, leko nien dugu eta zeko lagun eta gero ba... Venga, tanto. Barrura nahi izan du, atzelariak ere alaxe agindurik, baina ezker hor maio eta... Bai, asko zabalduari. Bai, asko zabaleratu da. Ez, taki. Venga, aurra, matxet! Ez, ba, ez bada, sartu egin da Gernikarra, pilota garbia ikusi duelarik, pilota garbia, eta errematerako aukera onna zetorkiola ikusi duelarik, eta ongi moztutakoa. Amabi eta sei, kontrolpean dutela ematen du joko hau. Ba, ikorritxek eroso ikusten di, kantxan. Manolo oso eroso ikustot, ez dago eran lekuetik dabil. Otore, orain goan bai, Diego Gesto asmatu sakeak entzen. Eta txokoan doktore bukatutako. Bien, bien, machete, bien, bien. Venga, vamos ahora, eh? Nuestra, eh? Errestoan ikusi dugun lehenbiziko tantoa. Bai, beste zaiak eratxu indaule, baina trapo bitza Diegok, oen buden tanto. Mamo, Juren, mamo, mamo. Hai, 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 muy bien, eh? Euskaire! Johan Sorozabal. Buscai. Ven, venga conmigo, ven. ¡Aire! Voy atrás. Eskuinez. Julen eskuko rasoi behartu. No puedo, no puedo, libre. Goitik bera bikain eta tantoa gorri. Bai, nahi... Esko askorik asmatu. Ez, nahi, nahi, zendau, koitxu bera... Venga, venga, minei, baina... Oso oso behien jodau. Nei ban Diego naurrin botau erain, da imando alipaseo, baina olako behien jo eskero frontizien gatxada pelotiai botera itxie. Imando alek bestalde bai arrotu dugu pelotie, bai frontizia aprobetxo dugu, koitxu bera botateko, eta bai bai bixaldu dugu Julen Zubire. Venga, vamos, vamos! Sakeak amairu erreferak zazpi. Vamos! Atzera Johanek azpiazpitik ongi. Pumpalaster, konfiantza ikaragarriarekin. Zumaierra. Eutxi. Johan. Atzera, rebotea Diegorentzat. Errebote ona. Hormabikoa bikaina. Aurrera egin du Julen del Riok. Eta oso argi ikusi du. Oso oso argi eta Hormabikoa oso saietxetik egindakoa, baina bikaine. Bai, bai, ez da bape berretza, horre postura horretan olako ondo botati Hormabikoa. Aprobetxo dugu apeloti barri samarra daula, bai, hori distira hori daukela eta horrek eskerparetak jota nahi ziztu bizien zabaldu ere itxun dugu eta bera dauken inderaz gaina ba, oso oso jokaldi politxe. Haide! Ez du gurutzatu, oztu Diego, Pongi Johan defentsan. López! Haide! Haide! Hei! Haide! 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 Sale! Haide! Haide! Eraman Diego, Johan Mila! Sokoan doktore! Asko balio zuen horbila joateak. Ezker horman garbi-garbi ere ez zuen. Nik uste zailtasunen bat edo beste bazuela berez pilota horrek, baina sartu zero aukera garbi-garbia zetorkiola ikusirik. Sartu, ba, eta etzen erraza, eh? Ez, nahiko, etzen erraza. Arrimautu zunda bai. Eta... Baina osongi sartu da eta bikain bukatu du. Bederatzi eta mairu. Vamos, eh. Atento, Joan, pues si no. Venga. Diego. Atzera eskumaz. Errebesez. Lapurtarra. Aire. Siro. Bien, ahí, ahí, ahí. Sabía Diego, endo da biela defentzan, eh. Julen horrek, eh.
Hoxe joa, bai. Ezker horman goian izan da. Eskumia zo rebotatzen da horre, bere arrisko eruten dabe, eta oso atento ebili bizuz. Horrek pelotak ondo defendetzako, eta eixe esan bida, Diego oso ondo da bila defentzan, Julenen eskuma arriskutzu hori anuletan, esan daigun. Erasoan asko saiatu ere ez da egin, jokoan piloteoan gehiago dira, eta ez du gehiagizko arriskuri gartu orain arte, egindakoak lau ditu, horietako bi atzean gainera, baina galdutakorik ez. Oso sendo, Lopezek ere galdutako bakarra, eta beno, bikote honen ezaugarri nagusietako bat hori da. Bai, euren ezaugarri segin jokatzen da biz, bitxi galdu, eta hori aldanik eixen joku bat horrei, eta ba, emaitzek hori zaten da. Erabateko zulotik, sartu Imanolek, Unpalaster, Del Rio, Johan, erra, bigarnean. Dotore, osartu eta luze, baina Lopezi denborarik eman gabe. Oso pelota gatsa sartu dau, bote segiduen, eta gero, ikusi hau egin manole atzien dauela, eta asko larrei arrizgau barik, asko txapara urratu bierrik eukibarik, barruen laga dau, eta meritxo ondiko, tantu behi Johanen nahu. Oso ongi bai. Bost egindako. Igarriztarrak. Gai. Ikaina teratako sakean. No! Ka! Mozkeratu zeio, eta Saskia jartzeko aukerarik ere ez du izan Johan Sorozabalek. Bi eta utx irabazten hasi da urdinek. Mina berdin du eta handik aurrera 6 eta 2. Amaika eta bost. Kontrolpean izan dute jokoa. Eta merezimendu osoz irabazitakoa. Eta anek ordu Imanol López. Imanol, lehen seteko lanak egin dituzue, 15 eta 10 sendo gutxi galduz, zer moduz sentitu zara zu? Bueno, ez gara, bueno, galtzen hasi gara, inertzi txarrakin, baina gero pixkanaka gure jokoa ginez, más o menos voltatu dugu gure erara, eta hor txegoaz, ez? Lana egiten, defendatzen, eta ea, arrisku gutxi hartzen, baina lana gogor egiten. Imanol, orain bigarren seta irabaztea komeni zaizue, gainontzekoen emaitzen menpez egoteko? Bai, hori da misioa hortara etorri gara, ez da kitarrela izango den, baina gure gain dagoen guztia egingo dugu hori lortzeko. Zorte hon. Venga, eskerrik asko. Imanol López, lehen da biziko bitantoak joan zaizkie oarkabean, baina gero berehala bideratu dute. Lehen biziko joko hau, baina bigarrena ere irabazi egin behar, bestela estutasunak. Bere alagaitu zuen bigarren honek. Bigarren jokoa. Derrigorri irabazi beharrekoa dute. Bibikotek. Urdinek galtzen baldima dute, ia txapelketatik kanpo geratuko dira, gorriek galtzen baldima dute, hirugarrena irabazita ere, zail izango lituzkete gauza. Erabaki garria da bigarren joko. Bai, asko jokuen dauen joku da hau, gorriek lehenoko zete irazi dabe, baina ezin dabe erlan hau, ondinok erlan asko duke zeta hau aurrera atateko. Luzegi, bigarna, ongi gurutzatu. Aide! Aide! Artzera Diegok. Del Rio. Usino! Tranquilo, hain. Ongi. Solo, lasai! Venga, va! Va,
bat eta utz. Muy bien, hola. Corría gaurretik. Vamos a hacer todo. Venga. Uno, uno. Holako pilota sai asko sartutxu gaur be. Zeleko errestasune dauk horre pilota saiak sartzeko. Este mot nau erretzerretz itzen dabela eta jakin enbia zelako saia da horre pelotiak sartzi. Venga, una, eh. Venga, va. Vamos. Del Río. Bien. Será Diego. ¡Hálame! ¡Hey! ¡Voy! ¡Pocho! ¡Dame hoy! ¡Aire! ¡Venga, llegas! ¡Aire! ¡Libre! ¡Dos! ¡Aire! ¡Dale, Machete! ¡No puedo! ¡No puedo! ¡Oso! ¡Allá de rebote aquí! ¡Sí! Diego, oso zaila ere. Oztu. Imano lehenbizikoan. Johanen errebotea. Ordu aukera, ez da sartu. Eta berandu heldu da, Imanol. Ez da hor. Komeni bezalako elkar ulertzerik izan. Elkarrekin hainbeste partida jokatu dituzten bi pilotari hauen artean. Hauek elkarrekin partida garrantzitsu asko jokatu izan dituzte, besteak beste, Gernikako Gran Slama ere irabazi izan dute elkarrekin, eta bikote handia osatzen dute, veteranoak dira, pilotari handiak dira, eta horrelakoetan nekez utxe egiten dute, baina orain honetan. Bai, nik ustot, Iman hori pentsa doela, Diego ofizantziaz doela, sartzera doela, eta bera sartuko zela, da, nien lagin dugu da, sartu gertzi. Johan, zaila sartu eta... Zentro! Libre, todo libre! Y... ¡Sale! Será... Eta... Horrein honetan ere... Ez da gipenik? Bai, bai, libre, zata Diego. Geratu inda, Diego, petzen zeban, ez dakit, Manolek errebota biala. Baina hori nahiko garbi izan da, bere peloti izala, Imano Leia buruz gaine pasaute duki dau. Eta kasu honetan bat digo, pixka jarraitzun bioan ez, joku bai horrek gelditzu onbierre, prestegon urratu espadaltzen bere atzela dixe, bere rebotea bere altzeko da, geratu inda. Sakea luze. Eta ongi kendua. Atzera del Río. Libre, no puedo! ¡Libre, libre! ¡Vamos ahí! ¡Tento! ¡Aire! ¡Llegas! ¡Aire! ¡Bien! ¡Aire! ¡Venga! ¡Ogui! ¡Aire! ¡Levanta! ¡Ay! ¡Aire! ¡Dale! ¡Busca! ¡Los dos! ¡Arrura! ¡Aire! Voy, yo. Aquí Diego, pilota, vaya a sartu du. Oso sai. Pues si no. Pasatutako pilota zuen, zaila, saskimuturraz jo du. Ari! Eta kanpora. Viña. Ahora, eh. Ahí va, venga, va. Estamos machetino, ahora. Digan, se está competido así da. Pixe nahi dabe, barga bisek nahi dabe tantu gein. Eta ez dabe nahi partiduei laga ez batak ez bestik, bakixe importanti dela eta eta nabari da kantxan bebai. Hapa joan! Venga, eh! Badoa Diego! Hola, ven un poco. ¡Ey! Atrás. Voy. Gora. ¡Ah!
Venga, va, Ima, venga. Oso gora ere. Maiztu behar bezala kontrolatu hor, arre eskala hori. Txot, ez da bela ondo geratu zaskixien, ez da bela venga, jo. Gozo hartu eta... eta venga, bien, bota de momentuen, oso, oso, asko arrotu dugu. Tranquilo. Otik, venga, vamos. Eso, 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 ahora, arrotu. Sí, eso es. Y con postura eta gora, juego. Le sobra. No nuestra, eh? Venga, campeón. Dale, José. Venga, va, va. Un poco más viva. Venga. Busca aire. Venga, vamos. Aire! Ez dio botea nahi bezala eragin eta ateratzearekin, lauko arrastotik pasatzearekin konformatu behar izan du. Buska! Erreboterako utzi dute. Erreboteatu eskuma, zongi. Gasteiztarra, gongi moztua, bikain Diego. Pasatu egin du Sorozabal. Ez zertarako betarik ez dio eman, abiatzekorik ere. Del Rio hori. Bai, oso ondo dago. Ikusi dago saltotxio montau, hartu dago hori, da ikusi dago Julen atzien dagoela, eta gozo-gozo barruen laga dago, berak ondo dak isen modu. Venga, uno! Bueno, gaur bi eta huts galduko balute aukera matematik hori gabe. Geratuko alirateke Sorozabal eta Del Rio, ba, ez? Baina, Goikoetxeak eta... etxetok, bueno, gaur galduko balute, ja, Beaskotxea eta Lopezen atzetik izango lirateke sailkapenean ligaxka bukatutakoan, eta beraien itxaropen bakarra izango litzateke, eta alde batetik Goikoetxeari eta Etxetori irabazi beharko liekete, eta bestetik Lekek eta Mindielek ere Goikoetxea eta Etxetori irabaztearekin ametxegin, eta, bueno, ametxegitea libre da baina. Horrek hau zaudisek, gertatu lehike, baina oso segurena bi eta utze izeniko zan, eta talako despizti eukitxie Goikok eta Etxeto modoko bikote bate, ba, oso zaila, oso probabilitate gitxi hartatuko zen, zaitatzeko. Bueno, orain honetan erki bukatu tantoa. Vamos. Johan Sorozabalek. Ahora. Sí, eso es. Ahora tengo que llegar, tranquilo. Perfecto, venga. Venga. Eso es. Ahora este, este, este. Venga. Así. Vamos, campeón. No me extrae. Yo te aguanto aquí, venga. El carranimatzen bi urdinak. Lau eta hiru aurretik dira. Johanek bipareta zegin duen lehenbizikoa. Nahi dabe, abantaiatxu hartu. Korrexei, tanto bat hartu, pixen bitxartien. Ia, piskatu horre, bigarrez eta hau aurrera eta eta ontsi duke momentu hon bat, piskate azelera izakatu eta ia. Horako, holan hori itxin badabe, aurrin topau, da Julen eko ezpen berak esatzen modu, nondo eusten botza atzien, ba hortik, aldabe hortik, un gauza. Aire! Kogoan erki! Del Rio abiatu ere ez da egin. Eta Johan pasatu egin dut Diego ezker normari paraleloki moztutako pilota horre. Launa Diegok sei egindako aleri galdu gabe, Johanek zazpi egindako bost galdutako. Dai, da, berean ezagu arrexe hori, Diego na, engo txutanto batzuk, egun hoa batxo daukenin eitxua, egun txartotxua daukenin bak txitsua, baina hori galduteko beti zengo die, o ut edo gitxi, hori da bere zaugarrexe eta horti dut horretxe da bilkaur da jokatu. Hala, me benko! Hei! Aire, boi, boi! Venga, aiztaz! Eskatu eta eutxi, Lopeze. Eta zai jarri ongi Del Rio. Boi, boi! Eskuinez, indartxu, ongi, López. Aire! Zare! Venga, ora! Johan. Zuarrotu, leku txarrera joan zaio, baina oso ongi Manol. Beste bat. Aire! Horai honetan punpalaster ez du asmatu Imanole. Bost eta lau. Bai, erutxu, sei bat edo olakuk sartzen, baina bitxu, azkenin baiago dugu. Apa, Iman!
Vamos, Joan. Este, ez urdinak beti, tanto txubat aurretik, ondino gorra usten dabe. Horrexek, ne guztauko hauken pixkate hori be, aldetzi, pixkat kontrolain hartzen aztie partiduana, baina urdinak gogor dabiz, dana moten dabiz, adore danaz, eta da momentuz, eure doiz aurretik. Atzera Johanek. Haba! Tento! Aire, Joan! Ten! Sale machete, sale bien! Sale! Oh. Berra, rebotea. Eta tanto. Errebote bikaino izan da. Hori da, Diego, beraz, oso ondo itxun dago, hori ontsioa, azproitxo dugu, ba, arrotute datorra, pelotia horra dela, baina gero berak hori eskuturre gogor jarritxe bota dau eta pelotak hartu eskapa dira, joda benin atzeko pareta oso hile gatu da gainera zabaldu iako Johanei oso ondo itxendu hori, Diego. Amopa! Eta gero norai gozitzai hon asmatu ezinik ibili da, lapurtarra. Bosna. Gaur. Buruz buruko partidak izan dira. Bonimane garaziko. Garat. Trinkete zaharrean. Super prestigeko bi partida. Maia handiko lau pilotari. Luis Sánchezek. Garaipen ezin estuagoa lortu du Mati Ospitalen kontra. 40 eta 29. Peio Larraldek aixeago irabazi dio Batxikia Dukasuri. 40 eta 27. Eskerrik asko Henri Ozapreni informazioagatik. Aire! Los dos! Sale! Ahí van, fuerte. Estoy. Bien, Imanol, bien. Del Río. Ahí los dos. Pongi, pumpa, ahora Imanol. Estamos. Ahí le voy, si no. Dale calor. Bien, sale bien. Busca aire. Pillado a Johan. Sartudu. Chocora. El dueguinda Diego. Aire. Y Garriza. Pagoran López. Joan, voy. Jo! Ongi. Pilotarik ez du ukitu Johanek eta ara, ze pilota eraman duen orain. Lópezek aukerakoa, hormabikoa eta sarean. 6 eta 5. Pilota zaila jaso du. Atzelari gipuzkoarrak. Baina oso, Johan, hor, beldurri gabe, Joan behar du bila. Joan, esta, si quieres. Aukera gutxiago. Eltzen zaizkio, erremate garbiak egiteko, eta eltzen zaizkion horietan, bila, beldurri gabe, Joan behar du. Bipareta asko ikusten ezkarari, hau Johanen bigarrena izan da, beste bat Lópezek egindakoa, Del Río gere bai bat, bikain askoa. Bipareta asko ikusten ezkara ari, baina hori dotorea izan da. Baina, ondo, hunde gaina ikusi hau, Johanez zelan, Manuel Eba, justu-justuen erudu dela errebotia eta lehenengo kunjundaia, kunbidan lekure, aide topeta, horre, baina abantaia gisa ez dakuzu da, fronte da nien. Bai! Aide, aide! Erreboteko zulotik, ongi Del Río. Diego! Aire, boi! Kumpa goran. Hei, aire, goxino, tu! Berki, berriz ere, Diego. Estaz aire, ben! Hormabikoa, eldu eginda, Diego. Beste hormabiko bat, ausarean.
Del Rio gaurretik jotako hormabiko ura. Askoz ere hobea izan da hau baino, hau azpi-azpitik jotakoa indarrean, baina ez du lortu pilota zabaleratzerik. Eta gero salduta geratu dira biak. Ondo, txapa gain gainin bota dau, velozidade danaz, abiadura danaz, baina ez dau zabaldu BAPB eta Diego aldu inda. Eta gero Diego que hor hartu dugu leko honien, behitxu dugu ondo, eta asko arrez gau barik, inder asko bota emon barik, ba, ondo zabaldu ezkero pelotie, ba, bona inda tantu. Hala, Ezker paretan binakako txapelketa nagusiari dagokionez, gaur amaitu da. Laugarren jardunaldia, eta Pello Etxeberriak eta Rezustak irabazi dute. Bat ere punturik gabe zeuden bibikoteak garaile izan dira laugarren jardunaldi honetan. Jaka eta Aranguren lehengoan eta Pello Etxeberria eta Rezusta gaur. Eta urrengo jardunaldiko lehen partida Urrutiko Etxeak eta Albitzuk jokatuko dute Pello Etxeberria eta Rezustaren aurka. Arrasaten ostegunean izango da. Eta telebista semana izango, telebista semana Ostiralekoa, Ezkurdia eta Martija, Baka eta Arangurenen aurka Irungo Urantzu pilotalekuan. Zuzen zuzenean ikusi al izango duzue Euskal Telebista. Aire, tranquilo. Venga, aguanta. Aire. Tuya, tuya. Ongi. Azken unean utzi dio Johanek, baina ongi moldatu da Julen. Aire. Del Rio. Aire. Boi, boi. Eskatu. Eta azkeratu Lopezek, errebotea. Barrura. Tranquilo. Hapa etxeo. Aire estaz, ben. Imanol. Bozitu bai! Ongi. Igarren, zeta hau gogorra doia. Bai, nahi, bai, hau gogorra doa. Zalo, zalo! Jaitxi Lopezek, ongi Johan! Baina ez du arrotu gero. Gaire! Gaire! Gaire, tu! Atzera, leku txarrera, ongi Gasteiz txarra. Eta berak zain jarri, Bikain Lopez ere. Zabal zabaletik, atzera, leku txarrea, baina ongi. Joan, go, estaz! Jo, hau ere zaila zuen ba. Oso. Eta berak bukatu gainera. Bat, tanto honetan, azken-azken unean utzitako bi pilota etorri zaizkio. Johanek azken-azken unean utzitakoak. Eta azkenengo bereziki zaila izan da, eta gainera bukatu. Oso ondo, oso pilota gatxa sartu dau, oso postura zaien, eta gero oso goitxu bera bota dau. Diego boti aurrien egin, eta Imanol ezin zeritxu. Banto darra izan da. Egira, ze pilota sartu duen, eta non jarri duen. Pasa. Zubira. Zazpi eta sei urdinak aurretik, bete-beteko jokoa bigarren hau. Berrogeita amasei minutura doa partida. Horaintxe berrogeita amasei minutu, berreun eta laurogeita emezortzi pilotaka da. Gigurutzatua. Arrura Johanek, ongi, ongi, eta tanto, zeinel zail jarri duen pilota, Lopez entzat. Dotorea izan da benetan. Perriz ikusiko dugu errepikapena, ea ikusterik daukagun aneren gana jo aurretik, merezi izan du eta begira, non jarri duen pilota, eta Imanol oso behartu da iritsi da, eta ies egin dio. Eta ane burua Mendiarazek.
Felix Espilla, berriatuar zestalari oia du ondoan, pilotari ikaragarria izana. Felix, Gabon. Gabon. Zer modu zaude? Ondo, gustora. Zer iruditu zaizu partida gaztek, irauliko aldute setau? Bueno, lehenengo seta, ba ez hain ondoztau jokatu, ni usten dute Beaskotxeak eta López, ba eure maia amaten ondide, eta hori gaitxe irazi dago, eta ba, biharrena, ba ikusten da, ba urdine pizkat, ez natu irendia ez da, eta ia ba, sorpresa amaten dauen, da irazten dauen. Ia ba, eskerrik asko, Felix, orain pasillora joan behar duguan irudi batzuk ditugu eta, eskerrik asko. Vale, zari. Felix Espilla. Hau zu honen berriala, Ibon? Bai, bai, edarto, etxeku da, zaba, gero zaba maitxia, gupe, zaso baten ba, Johan da, Borjan, ezken baten etxetik lukida, be, eta ba, nire kasuen, be, ba, lehenengo zaba, gero ba, Aimar, be, nire nahi, ni baino zarra guizien da, etxene, zestie, beti ukigu, eta berritxun eskoli, eta naukogu eskure, esan daigun, zestala isi, urtetako, zestaz eitzeko, eta ba, horti jogu guidea. Bueno, eta gero zeuk ere ba gaitasuna izan duzu eta hor daude egindakoak. Hori da lan, bai. Eta oraindik munduko errekorman ofiziala, ez da? Bai, bai, hor segitzen dago. Ofizialki zurea da oraindik. Ginezak hor jarraitzen dago eta momentuz baino ez dago estaba burtu. Se había durado 305 kilometro orduko abiadura harrapatu zuen. Ibon Aldazabalen pilotakada batek eta hor dago oraindik gero Iñakiko Ikoetxeak beste errekor bat ezarri zuen horre babesle baten abaroan eta ura zenbatekoa izan zen 300 eta 12 edo oraina bueno ofizialtasunik ez du horrek kapa joan, mega. Eta hor dago, Ibonek lortutako. Ahora, eh? Vamos ahora, eh? Baina abiaduraz aragoko lorpenik ere badu noski. Zortzi eta sei. Venga. Venga. Vamos ahí. Johanen sakea. Eta gorrixek, sozen ega da behin, ba, txekat suspertzen zegi da behin. Aginek ez dutu eta... Ya, hori bentajia ez egin aurrera egin. Zer momento honien, ikusi azken nago tantutan egin. Oi, venga! Aine! Tire! Hama, hama! Atento! Aia! Pues si no! Muy bien! Ongi, Johan! Dale! Osta, osta, libratu du, errebotean. Goiko arrastoa. Aine, estas! Zubira nahi zuen Lópezek aurreratu eta baliatzen saiatu da Johan, baina ezker horman sartutako pilota zuen ezin saskian errenditu. Zazpi eta zortzi, ongi López hor. Venga, uno, eh? Vamos ahí. Zabendik aurra igul fiziku pixkataziko da nabaritzen. Ia zeinek ustezan egitxua, partide gogorra doie, eta horre bere zesan egiko dago. Venga! Bien, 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 los dos, venga, eh! Háblame. Ongi, kendu da. López. Ahí te estás! José! Venga. La postura bien. Ahí va. Tranquil, venga. Va, Panchi. Bien. Voy. Venga, voy, voy. Ya te digo, pescatu eta errebesez. Eutxi, baina ez zikendu. Zinarrotu. Zinarrotzen! Eskumaz orain. Ima! Kutxo! Ostia. Eta... Oso zain jarri dio. Bai, bai, ondo bixen bitxarte gota dau. Mucho. Ondo bastertute. Baina bai, Manolo pegu pixkatalko gane jauzotxu bat aurra apur bat. Estren izan dugu mun, Diegona pixkatu ratu eta horre bixen bitxarteko tarte horrek apur bat obotutxua. Gubri izan dugu.
ikustu, nire zautena, fiziku epe olago mota horretako tantu epe gehitxua ikusi erengo esku. Baina, los dos! Gol! Venga! Errebotea. Johanentzat. Ezin pasa Diego, orain eskutu agintzera pasatu da Gernikarra. Ongi, El Rio. Horri ere eta berak bukatu gainera ikaragarria izan dau. Ikusi aldu zuen nondik jaurtitakoa izan den. Zer pilota sartu duen hasteko, oso pilota zaila sartu du. Eta eramatera joaten baldima naiz aukerakoa geratuko zaiok eta begira zer egin duen, nondik eta zer egin duen. Bai. Ikaragarria izan da. Bai. Ezkerparetik gainatzeatze 13 erdixen. Eskerpa detien eta erreixa goteo, perfecto, erreixa albora. Horagarria benetan. Ikaragarria, hoxo egiterik ez dago. Saskia, abestu beharra du. Julenek. Biotaka da asko botaten, Davis eta Saskisek hori nabari itau. Baina bat barruan hemen, kortale... Zaietzen bat edo be apurtu bako napur bat, da hori txarra hue egin orduko, fini teip bako bat, eta galdekure barrutipe jartzen da bil, horren egin eusen barrunbe bastante esatzen, zaietzen bat edo duguko daue espalen bat urten da edo, eta teip apur bat ipini, partidu ebentzete amaitxu da isela asistiek. Egoera hobean. Dagoen saskia ateratzea baino, nahiago konfiantzaz diarduen honekin jarraitu. Apa, Joan, nahiga. Hora, este, nahi campeón. Una más, eh? Beha, hay que creer, nahiga. Sendotuta. Amarreta zazpi, haze tantoa egin duen Del Rio. Eta hiru tanto zaurretik doaz, hain garrantzitsua den bigarren set honetan. Venga, aire! José! Lento, Joan! Aire! Suelto! Horain honetan pilota, garbia. Utsu egin du Johanek. Bai, estauki, eskusi. Venga, estaz, José. Estauz, arrar hori, gehi peloti. Gira rebote. Venga, va. Sartzeko peloti ezan hori. Ibon, zestaz ere izaten aldira, zesta gehiago zeintzen duten pilotariak erremontean esate baterako, orain, saski erremonte sintetikoekin jokatzen dute, eta askoz ere iraupen luzeago izaten dute gaur egungo hauek, garaibateko zumitzezko haietan, aurrelari oso indartsuek eta erasokorrek eta matxin bigarrenak eta esate baterako, askoz lehenago ondatzen zituzten saskiak erremonte fineko eta teknika hundiko egoen. Erremontean ere gertatzen alda hori? Zesta puntan ere? Bardin, hamen be pilotarixek fina edizenak bere enzesti esan daigun pilota sartzeko momentuen asko laguntzen osoago danak hori sartzeran bezaparra da gitxia ataten da bena pelotik eta horrek enzesti asko begitxea irauten dau asko begitxea purtakue ez talde beste batzuk egoten di pelotia zaparra da ondixaz eta guztetakona sentitzia benetan pelotia sartzen barru eta hori zestik igerri-gerrixen nabari da. Bueno, ba hemen nik uste jokaldia berrik ustea, ez? Ez, azkenean, ez? Jokaldia Johanek eskatu egindu, berak bien tartera jotako hormabiko horretara heldu eginda. Imanol sartu egindu eta gero berak bukatu. Baina, bueno, hemen lehen da bizi arazoa hundiak izan ditu sakea ateratzeko Diegok. Gero hemen bi entartera jotakoa eta hor... Falta eskatu du, ez zeit iruditu errepikapen honetan. Ez, nire betxate betxango. Baina elkarrekin aritu dira, Johanek protestatxoa egindu eta Julenek esan dio zen, nahi alduk berrikusi. Eta bai, azkenean... Berrik uste eskatu dute, eta jendeari gustatu zaio.
Hemen gozaleek alako algara bat edo algara kolektibo bat egin dut, Eta ea bada, hemen txeuzu epaileek baino lehenago ikusiko dugu guk. Manoplara urtetza berez... Duda egitekoa bada. Bai, hor ikusten da manoplan, kanpora urten da. Baina hori berez ez da saskitsik urteti hartu, esilik hartu berez, bere aruan kanpotik ez da pelotiek urten dira saskitsik. Hor, bueno, hor, ez da, aurretik, Nik uste onzat eman dutela, venga, ez tanto bat, baina Johanek egindako eskaera ere etzen zentzuri gabea. Ez, txarra, mundau, Johanei, ez alta saki atatea dagoetan. Bai. Bitxandu azken eurik. Bai. Johanei adierazi dio, atorrona saki augatera behar duketa. Se lebe hasta aquí. Bueno. Eta Diego protestan. Uste Diego era ere joan dela pantailara. Venga, vamos. Eta ikusi duela errepikapena, baina epaileek txartzat eman dute. Beraz, beste jokaldi bat ere berrikusteko eska dezakete joko honetan bertan. Johanek eta Del Rio eskaera egin duten honetan, lehenbiziko honetan, arrazoi izan baitute. Hor gatzeko, urrengo beste babada, be? Hor geratzen zei. Venga, Joan, por este, Eta, baina argi ikusi da zelako, ezberdintasune dauen, balen behatzite amar, bagorri sei etantu emotzenin behatzite amar pun, edo sortzi eta amaika. Alde handia da. Bederatzi eta amar, edo amaika eta sortzi alde handia da, seta hain aurrera Joana delari. Errebotea Johanentzat eta pasa horretarase joan da indar handirik gabe zubira jokatzera joan da eta lortu du. Bai, ondo ikusi dago iman dola aurrera doila eta indarra asko mota barik suabe lagatera junda goixen jo eta bota da isela pelotiek eta iman dola zubirela errebote darra Johanak teknika askokuen. 12 eta 8 eta gauzak estutu egin zaizkie Diegori eta Lopezi. Jokoan bikain utzia eta tanto. 9. gorrientzat. Ongi Diego. Vamos ahora, bai, momento importante sin hori. Vamos a hacer un. Hartu eta horratzera botata barik, venga, konfiantzia ze deitzun duen eta eskate erasokorra ipini eta. Seguimos igual, la suya ahora. Ondio, neure dudatan da, hori zalantzako pilotaka da hori. Vamos machete, ahora, Bere zehara manoplara zaten dana urteten badau pelotiek. Arotik ez bada urtetan berez hori ona da, baina gauzi da hortik ara urtetako momentuan ia kanpora urten da bende. Ez da argi ikusi, baina bueno, paiek hori ikusi da eta... Luzegi, zenbagarren pasadu, laugarrena. Vamos, machet. Iru ditu. Venga, ahora, Johanek. Zarte, como guki hau da, tenías gatu da. Atento! Pues si no! Venga. Ahora. Zaila sartu du eta atzeratu. Otra. Gol, tuya. Aire. Aire. Ongi Manol. Voy, venga. Begiratu, mehatxu egin, eskuinez leku txarrera eta tantoa urdinentzat.
Haze pilota gara, Jordi. Itzela, jodau. Eta bengoen bai, saia itzimitza Imanolei. Hainketa, ondo-ondo gurutzatute, velozia da ondixaz. Pelotaka sodarra, jodau junen ekor. Saia jarri eta tanto garrantzitzu dut. Bien, venga, jaba! Tenemos que seguir, eh? Una más, eh? Venga, este, este. Una más. Vamos. Hay que creer, venga. ¿Dónde no está Imanolei? Oraintxe erreakzionatu behar dute gorriek. Aie! Venga! Vale, goi! Aie! Hapa! Tento! Goi! Puja! Aie! Eta berriz ere oso zain jarri dio pilota Julen del Rio gorriei. Indar handian eta ezker horman sartutakoa. Eta hasieratik erakutsi du eskuinez jokatzeko asmoz datorrela. Eta eskuin horren ahala ikusten ari gara. Hori da, bai, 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 gaina ikusten da, estatistikak amarre indakoak eta iru galutakoak. Hori atzelari batentako oso estatistika ondixeri, amartanto itxi atzetik meritxo asko gure da. Amalau eta bederatzi, santo bakarraren faltan partida berdintzeko. Mostu Diego, luze xamar. Rebotatu, Johanen aukera, sartzen badu, sartu du, saietxetik atzera, eta pasa, bikain. Benetan bikain. Eso, ondo urdine, meritxo, ondiko, digantzen da joatu dabe, Adorias, sinestute, eta tanto darrak einde, bai Johanek eta bai Julenek, oso oso ondo joatute, meres txirazi dabe, eta iointze izate ezko. Julen. Julen hemen argi dago ez dela amor eman behar behin ere, za? Ez ez, nara ba, partidu zua esaten Johani, sinistu behar dugula, gure jokoa egiten, beldurri gabe, bigarretxeta batera da, eta orain hirugarrenera. Zaiena egin duzue, orain hirugarrena falta zaizue? Ez, zaiena orain dator. Hori, orain galdu, irabaziko du pelota gutzen galduko duena, beraz, serio jolastu, eta gure armak atera. Zorte hon! Venga! Julen del Rio, hau azkenengo hau ez da berak egindakoa izan, Johanek baizik, eta begira, estatistikak ehunekoetan jarrita, Lopezek egindakoak geixiago ditu galduak baino, del Rioren datuetan aldea nabarmenagoa da, orain arte txapelketan, eh? Batzuentzat hirugarren partida da, besteentzat bigarrena, baina begira, Beaskoetxeak eginak ehuneko ia irurogeita emezortzi, galduak hogeita bi pasatxo, alegia galduak askoz gutxiago ditu eginak baino, Johanen kasuan ez dago alde handirik, eta biparetaz egindagorik ez Beaskoetxeak lehendabiziko bi partidetan, hau lehenbiziko bi partidetakoa da, ez gaurko honetakoak kontuan hartu gabe daude, baina lehenbiziko bi partidetan Beaskoetxeak ez zuen antza biparetaz tontorik egin. Eta aurrelari bat entzat itxia da. Bai, bai, ormabiku oso erasoko tanto importanti da, bai kostauaz botateko, edo bai eskumiaz. Eta gaur ere, bakarra izan. Bai, bat badauke bai usteot, bai, usteot betetan beste deuken. Baina bai, pasa, bat Diego berez bada ormabiko edarreko pelotea dixe, eskumiaz da, ondo botatzen da, ormabiku, baina azken adixen igule, ez arrezketako geixa ibiltzen doi barrure botateko bai moztu edo zaietetik barru laga eskate atzera iso emogiteko itxia arrezgaute geixa aukeratzen dugu jokaldi mota hori. Eta Julen del Riok moztuta eginak izan ditu egindakoetako lautik bat atzean eguneko hirurogeitan. Beno, hau etxek beste gisa bat ez emaniko estatistikak, egunekoetan jarrita. Eta hirugarren joko erabakigarrira goaz. Johanek ateratako sakea. Eta ongi kendua.
del Río. Berriz ere pilotaka da ikaina eta orain bai egindako 11garrena. Barkatu ima. Eta aurrelariak 11 egindako ditu, atzelariak beste horrenbeste. Asko da lehen estatuten modun atzetik 11 tanto itxie. Oso meritxo askoku da, ez da normala, balen esan duzun Felixek eta horrek itxi bene, eskume eraso korrekuke, normalien itxitxu, estatistika horretako horren beste jokaldi indekuek, eta Julen gaur dabil asko itxe. Sake luzegia, launa dituzte. Venga, vamos ahora, Beraz, beste bana geratzen zaie. Buska! Beste presio gune bat, azken joko honetarako. Hau, earki kendua. Imanol! Iota zaila sartu dut del Rio. Oso, zaila. Eta zaila jarri, López. Herriz ere, antzan jarri ditu eskumaz. Johan, errebese zatzera. Eraman Imanolek, bila doa Johan, sartu du. Atzera txitsakaren bila luzegi. Beste aukera bat. Saietxetik atzera kanpora. Aukera garbiak izan ditu bat bi eta huts aurreratzeko. Oso garbiak ere. Txitsakaren bila joan denean luzegi jo du. Urrengo pilotan berriz ere sartu eginda. Hemen duzue. Azken pilotaka da hori. Kanpora joan zaio, nabarmen gainera. Badaki, ohartu da. Oso une garrantzitsuan egindako oparia izan dela. Bana! El Río. Tranquilo. Ongi ku. Ara! Ongi jarrita zegoen. Baina utxa hundia egin du. Utxa hundia egin du. Bila garbia zen. Oso garbia zen. Begira. Ongi esaten hasiere egin naiz. Ongi jarrita zegoen, baina Bai. Ondo eskatuta. Diegontako baina berantzako pilota erretzago izan. Baina, momento erabaki horri baten, Manolek ez da olako errori egitxo. Zaba! Ime! Boi! Dentro! Johan, zazpik erditik barrura errebotea, punpagoran oraingoan ongi, Manol. Zino! Libreto do! López! Zortzitik errebesez! Errebote luzea. Dentro. Voy, voy. Sale. Fuerte. Dos. Bueno, va. Errebote ona izan da eta suerte pixka bat ere, bai. Eite bat baztertu. Bai. Defentsako ondo errebote edo jakin dau Diego horregula. Sartzeko prest eta ondo errebotia dau eta gero zuerte punto eduki dau, ba Imanolei justo paretien gurutzatuako lan eta ez izan daura zartu. Ba oso egoera larrian. Beasko Etxea López bikotea, lehen da biziko partida, eta huts galdu zuten. Goiko Etxea eta Etxetoren kontra. Sí, eta huts irabazi zieten. Urko Lekerika eta Minbieli, baina lehen da bizikoa bat epi eta huts galdu izanak, bigarren honetan, azken partida honetara. Sakurako presioarekin eta iaia bi eta huts irabazi beharrekin heltzera behartu ditu. Bi eta huts irabaztea ez dute lortu, baina bi eta bat irabaziko balute ere gaitzerdi litzateke. Bai. Kusitxe, bi eta galdu ezkero, ja praktikan. Bai, ja kanpoan geratuko lirateke. Eta bi eta batekoaz, ba, onio bizirik, bestien menpien, baina onio bizirik, eta oin ba, hortxen bi egutia, beste egizteukia.
Eta zail, zail dugu, ja. Segur dinepe, asitxe da ez eta... Eta espetxe errez jarriko. Iru eta bat urdinak aurretik, lehen da biziko jokoa aparteko gauzarik egingabe, baina nagusitasunez irabazi dute gorriek. Baina, bigarrenean egoera irauli egin dute Johanek eta Del Riok. Eta hirugarren honetan alde politaz jabetu dira urdinak. Atzera Erki. Balame! Bol! Sale! Pasa. Eran batearekin konformatu behar izan du López. Zaide! Este errebote bat. Eraman. Zaide. Imanol. Moztu. Eta ezker orman Erki sartu du. Bi eta iru. Presiopean jokatzea oso gogoko du Imanolek. Horren txera gutxi behar. Yep. Venga. Hemen hau, jefean hau. Hoxe da, hoxe da, hori erakutzen da. Bada, bada, plazagitzona bada. Eta hori erakusteko aukera zinio biduke. Horbe bat igo, biskantik hildu egin dala esango neban berakartzeko mogo pelotia Imanolik lagazta. Eta mogo postu dau. Eta ikustot Imanolek bera erauketan amongo da bela, partidu aurrera atatu. Buskale aire, buskale! Venga! Gernikarra txalo artean joan da sakea ateratzera, ezin izan dioken du txokoan zorakarri utzitakoa. Ez du asmatu sake hori kentzen. Gernikarrak lau eta bi. Nahi ojalea por este. Vamos. Este, eta, vamos, eh? Venga, sin miedo. Iru aukera dituzte. Venga, vamos. Johanek eta Del Rio. La nuestra, eh? Venga. Lehen biziko partida. Iru eta bi eta bat irabazi zuten, alegia iru puntu dituzte ari esker. Eta gaurko hau irabaziko balute, beste iru lituzkete. Eta... Venga, los dos! Ja, sailkatuta geratuko lirateke. Zento! Aide, aide! Ke asko etxeak. Los dos, eh? Eta Lópezek lau besterik ezpeitituzte. Eta gaur bosgarrena bindua lukete, baina... Hortik gora egiteko biderik gabe. Bueno, ba, Diego gorain honetan erremate dotore egin du. Eskumaz txaparen gain gainean, iru eta lau. Vamos, campeón, eh? Euren, galdu eskero, euren aukera bakarra izango zen, etxetok, goikotxeak eta etxetok, bi partiduk, bi eta utzik altzea, daudurekin katuko zin, eure bostekin, horra aukeri dutko, baina... Baina ainda zaila hori. Oso zaila. Ainda hori zaila. Easko etxea. Johan sartu eginda, errebes ez atzera, luze doa. Easko etxeak, barrura. Johan, beste aukera bat. Orma bikoa, ez du sarean sartu. Eta launa jaun Andreo. Dos jaun Andreo gados. Joko zeta oro, zeta horri ikusi duzue. Burumakur. Eskua burura eraman da Johanen aita Logan. Aukera ederra izan du, baina ez du Ormabiko hori saskian sartu, esarean sartu, launa. Bai, aukera oso ezin hobi ukidau. Larrei arrizgau bari, nahi izan dugu bota, belo, abiadura hundik bota barik. Nia Diego lehenko tijunda beren haren bile, eta leko sonin ipintzari gontzako, eta bikain ebai dugu dio. Beno, ba, pasarik agortu gabe iritsi dira. Azken zati honetara, beraz, Diego, pasa egingo balu, beste aukera bat izango luke. Eta zaleak zutitzen ari dira azken tanto hau ikusteko. Geuk ere zutitu egin beharko dugu. Eta azken
sake hori ez da inongi gurutzatua izan, baina Johanek huts egin du. Uztaiaz jogu pilota eta kanpora joan zaio, eta biak lurrean etzan da geratu dira, bai Johan eta bai Julen. Lau eta bi aurretik joan dira, hirugarren jokoan, eta aukera garbietan barkatu egin du Lapurtar gazteak.